Euskal Herria ongi etorri txorienera, gabonak ate joka ditugu, eta ostialekin batera, gu, azteko azken zailua. Bai, bixarko dana prest? Bai, nik, bueno, bihar azkenengo momentunan, arraina inbeharkot, otarrainizkak, aman frituak, eta listo, beste lana india. Baukazu lana, bai. Bueno, nean guztu, hori ez da lana, ez que, karo, lana ez hobixak. Bai, hobixak. Da gaur be lana daukotzu, hemen egon zara osagai pila bat prestatzen, zein bizu? Bai, egia esan ez egite zerratako dan hemendi. Egingo duguna da, onjo sopa, batata eta arrautza temperatura baxuan. Hau da, zer egingo dugu? Batata eta patata pure bat. Hortarako jarriko dugu kakao gurina urtutzen, eta horre erregoziko dugu batata, patata eta tipulatza. Baina erregozita duenean, salda pixka bota, esne gaina, eta gero ondo egozita duenean, birrin dingo du eta pure moduan. Hori katillo baten oinarria. Sopa egiteko, erregoziko du kipula onjoekin da baratxuri atal batekin eta porruekin, gero salda busti, esne gain pixka bat, eta hori ere birrinduko dugu, eta hori izango da sopa. Eta arrautza temperatura baxuan egiteko, erabiliko duna arrautzak 65 gradutan 20 minutuz, eta ero kraskatuko dugu purearen gainean, sopa inguruan, eta ero jarriko izkigu lan, onjo batzuk, urdai azpiko pixka bat, eta... Ezkenean da hori, dana, potinge gozo bat, eta zerbait berezia moduan, usaia... Txokolatu usaia dauka. Kakao gurina. Orduan, oinarrean erabiliko dugun pure hori berezia izango da. Izango da, batata eta patata izango ditu gozo puntu bat, hau, honek usaia emango dio, zaporea emango dio, baina ez dio emango gozo punturik, ze honek azukerrerik ez dauka. Hau da, gurina bakarrik. Orduan, gurina, hemen, jarriko ditu tale batzuk, eta ez duzu ezetan erosi beharra, egin alduzue, gurin normalarekin, oliba olioarekin, nahi duzuena, oliba olioarekin nahi duzuela, klasiko basate, klasikoak. Honek bai ematen diola ikutu berezi bat. Beraz gaur, erresta dotori daukoso. Bai, biharko egunerako, egoten esaten dugu, etxean, badago jendea, errezaldera egiten duena, hartu eta herriko arategian erosi dana prestatuta eta berotuta jan besterik ez duen egiten, eta badago jende bat gustatzen zaiola, placer berriak eroatatzea, eta hau izango zen bat. Hemen, hainbat jatetxeetan, kombinazioa saltzen dute. Patata pure bat, krematxua gurin askokin da oinarrian, gero jartzen diozu arrautza bat temperatura badasuan, ero galdarrastatuta, ero berdin ja arrautza batan, eta gero inguruan, ero hori gukingo dugu, onjo sopa bat, baina onjo krema bat bestela hartzen duzue, hartu onjo batzu salteatu, gero hor esne gaina pixkat birrindu, eta horrekin inguruan, kombinazio hori da, beti dugu oso. Orduan gaur egun hotza berotzeko familixandako plater bero eta gozo bat. Hau, badau Bilboko taberna bat Labinalen Santxen eta hor ataratzen da pintxo bat, nik bezeruei eta ematen dut ziet, eta daulako sartagin txikitxo bat, eta hor da patata krema, gero dauz onjoak, gero dau arrauntzan gorringoa, eta foie gras holan zati txikitxo bat, holan plantxenen jakua. Orduan, zuk hartuko jari da arrautza apurtu biozu, dana holan nastu da, janda hori dau. Gozo-gozoa. Orduan, olako antzerako bat izango zen. Ez dauka, arrautza, patata kremia, onjuak... Lenguan etxean bakizu nola inuen hau. Berdin, arrautzak nituen, hemen temperatura baxuan, baina nituen arrautza patata batzu frigitu, azpian jarri, gero onjo batzu salteatu nituen, olako onjo batzu salteatuta, pataten gainean, eta ero arrautza temperatura baxuan, ero frigituta. Eta hori bezegoen, zoragarri. Oso goxua, eta errezaldera. Ez duzuela zetan komplikatzen ibili behar, erolan pixkate gauzak. Errezaldera egiten da bebai, nahikoa. Urtutzen, hemen ez da itorri ikusi, baina hau gurina, gurina moduan geratzen da, Baina, zapori ez zapore aukiko zauen. Txokolate zapori edako? Bueno, ez teko, zapore berezi hartuko du, baina ez da txokolate zapore esaten. Atzoko txokolate kroketak ez da gutxiago ere, ez da holako ezer. Probatzen esiatzeko prest. Eta zuk, holan, asmakizun bat, bakizu zeinan munduko animalirik haundixena? Utzi pentsatzen. Onjo! Elefantea, bai. Pentsatzen ez abizinula balea edo olako animali haundi bat, ez, igual, telebistako beste aldian, olako zehoz etorriko jatzuen burura, baina ez munduko animalirik haundiena edo gizaki, bizidun. Biziduna izango da, ez animalia, bai. Animali bizidun edo haundixena da onjo bat. Dauzka, 900 hektarea.
Baina hori nola egiten, gainera lur azpian dago. Bai, lur azpian dago. Orduan hori Estatu Batuetan Oregonen badau 900 hektareako onjo bat, lur azpian dagoena da, elikatzen dagoena baso osua da, baso osua iba ematotza, proteinak, mineralak eta suaitzak eta landariek bihar dauen dana, eta hori kontsidatzen da munduko bizidun haundixena. Beraz, bai, badauko, onjo asko. Gaurkoa ez da onjo hori izango, gaurkoa izango da, boletusak, ez? Bai, boletusak, izostuak ekarri ditut, segia esan, en euskan, gordinek saiatu naiz lortzen, ez ditu lortu, bai ekarri ditut, etxekuak, hauek etxekua dira, nik salteatutakoak, eta guk, nik jasotakoa, baizik nik ez ditu dalako jasotzen, bakizu, horrek bikotean osaba jasotakoa dira, eta, hori, onjoak gure etxean, ni izozgailuan badauzkatu behin di pakete batzuk, aurten desente indugu, eta eskertzen da onjo batzu, azkenean, onjoak edozin gauzakin, egunean ingen duen bustanakin, guarnizo, haragi, edozin haragikin, guarnizo moden ondo. Haiontxe, atzo ingen itxun kroketekin bebai, azkenean, ontxe gabonetan bebai, garai honetan oso atipikoa di, eta asko erabiltzen dira. Boi. Erra, oso gozua da, baita, eta errez oin lehen, oin gabonetan foa eta tipiko izaten dela, izan ezkero olako onjo txapel batzuk, hartu plantxan buelta eta buelta, oinarrian hori, eta gero foa hartu eta plantxan egindakoa bai gainean, eta bi horiek, olako, ni gustatzen zaitu olako ospin, olako tanta bat gainean botata, oso gozua geratzen da. Eta erreza da egin, nik, rondan probauna benolako jatetxe baten bebai, zuk lehen gogunean inzinun arrautza purtuak, piper morruekin inzinun eta txistorriakin, ez da? Nik probauna hauen boiurrakin eta honek perretxikuekin. Orduan, patata frijitsuak, oinarri bezala, gero lan onjo salteatuak bebai gainetik, gero arrautza frijitsuak gainetik, eta lan boiurra apur bat aldozu jarri birrinduta edo lan xaflatan, eta hori barrura. Hau, lehen garbitzen egon gara, eta nahi gabe ikutin dugu. Behar dugu, 65 gradutan, hori badago, eta gero arrautza sartuko itxuzu holan uretan. Bai, hemen sartu, eta 20 minutu. Oso ondo. Tak, holako gailu bat ez daukazuenak etxean, badago termometroarekin jolasten ibiltzea, temperatura hor berotu, eta hoxe, lortu behar duzu 65 gradutan izatea, 65 gradu bitartean. Bestela, ez badaukazu olako gailurik, esan dakoa, hartu, ura jarri berotzen, irakiten, arrautza bat kraskatu, galdarrastatu 3-4 minutu, eta berdin egin aldozu. Ez duzu, zetan erotzen ibili behar. Baina, nik egin esan, olako katxarro etxena izan da, guk etxean arrautzak temperatura basuan izaten ditu batetan, eta umei be gustatzen zaie jatea, Eta beste gauza bada. Ondikoan esposu idatzi olentzeroi eskutitza ez dakit igual berandu zabizien, baina olako gailu bat bebai eskatzea olentzerori opari politxa da, ez da? Olentzero, adi, Nik ez daukat. Olentzero. Olentzero. Abezetan da bien. Beitxu, honek abixau dau. Arrautzak hemen utzitxut, eta hauek. Hartu, eta poliki. Bat. Bestela igual apurtu ingozien edo kolpiekin. Hombre, altura da mendik, 2, 3, eta 4. 2 behar ditugu, baina espadakero bakizu hemen lantaldeari. Sagutxuak. Bai. Ondo zain dut eukin behar da lantaldea. Bai. Orduan, esan dakoa. Gailu honek egiten diguna da, 65 gradutara 20 minutuan. Gero berak abisatuko dugu, pip, eta arrotzak listo ongo dira. Bien bitartean, txokolate usaila hemen, Bai. Hori egungo da gozua, Gainera, batatak badauka gozo puntu hori da, azkenen itxen badugu mantekiakin, ez? Mantekia nola ditxu ez ezo? Kakau, koipia o gurina. Hori da. Horrekin emango za, bai, gozo puntua. Eta gero, onjuak bai gozua edo, berez? Igual hau, isa postrako. Gero, urdai espikoa daukau, eta horrek emango za gazixa, bia duguna. Ez? Bai, kontrastia pixkat. Kontrastit, menua hau egin aldo, hau gero kroketa txokolatezkoak eta dana gozo. Bai, azte honetan badukau gabonetako errezetak, ez badozue oinardi ikusi, aldozue EITB nahieran jarri, eta hor, sartu txorienen, eta ikusi ze errezeta inditzugun gabonetan, ez? Inditzugu kroketak, inditzugu, pila bat errezeta arrainakin, aragixakin, eta jarraitzukou, abenduak 30 arte, gabonetako errezetak itxen.
Bai, eta gero ja izango die danak lan prestatu, hauek ikasi zerortik aurrera dana izango die, apiarekin, arbia, eta... Bai, dana gero, gabonetako, gehigarri horrek, apur bat, garbitzeko. Kontra ingoni, ingotolako batolan koipetsua eta potentia. Ni beha, urtarriako erreztak banabil idazten da, banabil prestatzen, eta batzuk sartu ditxutonan garbixak eta harinak, baina, beste batzuk kapritxo morun hartzeko, bai. Bueno, onjo sopa iten, jarriko gara. Onjo sopa iteko. Gurina, olio txorrota da, on bat. Eta hemen, jarriko du, tipulak, porrua natal zuria, eta onjoak erregosten. Eta paratxuria tal bat. Onjoak edo perretxikoak ez die onjo bakarrak, adibidez legamia, bebai onjo bat da, guk gozogintzarako eta ogisa itxeko eta erabiltzen duguna, eta hori, azkenean, legamia bebai onjo bat da. Konbutxa edanik eraten dutena hemen kamaratik kanpo, konbutxa itxeko bebai, onjo bat erabiltzen da, azkenean, te hori fermentatzeko, eta azkenean, egunerokotasunean, baditzugu onjo pila bat, gure sabelian eta, bebai, ez logikoki, baina... Jogurrak eta, egunero jaten dituena jentia, gero, azkenean hor, zenbat eta zenbat daude, hau bestia kefirra, eta gaina kefirra ikusi itxena, gaina nola hasten doan, eta, bueno, jenteak izena jartzen dio ere kefirrari, eta, niako latzen az, hor, konfinamendu garaian, jendek itxen zauen ogisa etxian, eta aukitzen zauen, hau nola ditzen da, ama orea, edo... Bai, ama orea. Ama orea. Gorantza, edo ama orea, bai. Gorantza edo ama orea, ez? Horrei jartzen jakon izena be bai. Bai. Nik inoiz ez dut auki. Badaude okindegiak eta esaten dutena, dauzkatela orantzak, ez da izemate. Urtekuak eta igual. 80 urte eta 100 urte eta olakoak. Bai, hau nire itxak eman zoztan da 80 urte dauzkada, ez dakiz, eta gainera egunero elikatu biozu, da, bueno, onjo bat aukitzea etxian, ez da txakur bat izetia moruen, baina elikatu inbiozu be bai. Okindegiak gaina urte guztian zehar lan iten dute, egunero lan iten dute. Okindegi gehienako lan okindegi benetan bertan neiten dana eta horiek jai eguna izaten dira oin. 25ean eta bata. Baten, bai. Beste egun guztietan, goizeko ordu biterdiak 3etan han lanean. Nik hemendik nire miresmen guztia, munduko okin guztiei, eta animoak, ia esan, merito handia daukate, ogibidea, esan ezagun, politia bada, baina ordutegi aldetik, ostra. Gogorra be bai. Bai, eta hori erraztu dala gaur egun, Eta perretxiko bilketan da, ez dakit, zu ibiliko zinen. Ni ez. Ez, da zein ja zuk hartu duzun perretxikorik haundixena, tamainarik haundixena. Haundixena? A ver, kontutan ibilik ja. Ez da izango 900 hektareako onjo hori, baina, haundixena holan. Eta gibel urdinen bat erolan, onjoak harrapatu izan dituena, beti txikitsua. Bai, ni bat olan guardasola moruan erabiltzekoa. Dialiko zutar gazkixa. Bai, baina zuk jasotakoa? Nik jasotakoa bai, oinatin, bentan. Guardasola modukoa? A ver, igual guardasola txikixe. Vale. Aterkina. Gipuzkarraz, aterkina. Aterkina zer, hor jartzekoa hori kombinatu baten gaineko horako tamainokoa. Bueno, badauz perretxikoen 600.000 espezie desberdin, eta bakarrik janleike 600. Horrek nahi dago esan dala, euneko 0,000 bat bakarrik janleike. Bai, hor begia da, jan gehiago jan aldirela. Baina, zetenak hor batzu esala ez, orduan beste dana pozointzua dira. Ez, batzuk egia da hor, liburu bat hartzen baduzu lan, perretxiko liburu bat, hor pila bat jarte dute, eta ez dira interesgarria jateko. Ez dute zaporez gozorik, ez ezer, orduan, ez dira jaten horregatik, baina batzuk... Jangarritxak bai, baina igual mikatzak edo igual... Bai, eta ez dira gozoak, orduan, ez ara hilko horre jatearren, ero, bueno, bestatzuk bai, noski daude pozointzuak, eta hori. Nire lagun batek esaten zuen, dena direla jangarriak. Denak dira, munduko dena jangarria, batzuk behin jango dituzula bakarrik. Hori kontua. Eta perretxikoekin kontuz, beti esaten duen. Ez baduzu ezagutzen, hobe da, ez ikutu ere gine egiten. Bale, hemen, kipula, porrua, onjoak izostuta, bere hortan, bertara, eta patata ere botako diot. Sopa bada, eta patata dauka, birrindu ingo dut, baina ez dut nahi sopa likidoa. Nahi dut sopa bat krematxua. Gehiago krema bat izango da sopa bat baino. Gorputz pixka bat izango du. Hortarako, bueno, einalko genuke, hau dan erregozi, gero hemen irin koiarakada bat bota,
eta gero busti eta birrindu eta gorputza izango luke, baina, bueno, gaur patatarekin erabiliko dut. Hemen patata bota dut, kremarako, noski, eta hemen, gure sopa lodixka honentzako ere patata erabiliko dugu. Orduan, hau, barrura jungo da, erregoziko dugu, eta ero saldarekin bustiko dugu. Orduan, egunean etxean indako salda. Ezurrakin, txankarra, txitxiribak, barazkiak. Saldako goxua. Etxeko salda. Hildo honetatik jarraitzen badugu, ez? Onjuen hildo honetatik. Bakitzu, eneko atxabiela elkarlanean nasakin. Miselioa, ointxe dara onjuak daukan atal bat, erabiltzen da espazioan kolonizaziorako. No? Eta zer da, jakiak eta holan prestatzen ara eramateko gora? Erabiltzen da, bai, eraikuntzarako, bai, elikagai bezala. Orduan, bai, omen da, bera dabil, eneko atxa dabil, beste eneko batekin lanean, nasako eneko aspe, eneko atxa da eneko aspe bisaken Euskadi Erratiko kolaboratzaile artistea. Gaina da, eneko da, raperoa. Bai, raperoa eta nasako langilea, kombinazio ona. Astero, oino, ez da, bi asteri behin, lehen astero kolaborazioak Euskadi Erratian egiten zituen, eta oraindik ez da egin astero. Rapidez? Ez, zientzia eta hitz egitera. Zientzia, en plan, rapidez? Ez, ondo hitz egiten. Bai, inda euska kolaborazio. Horre, perritxe eta porrotxekin ere uste egin zuela zerbait, eta, bai, artista. Hortik, olako janari bereze eta prestatzen inguruan, hemen izan genuen, Beñat Ormaetxea, ibilizan inurretekin batera egiten janaria hori, goimenditako espediziotarako, eramateko alden janari pisu gutxien eta energia asko ematen zizuna. Eta holan, zan liofilizatu berezi batzuekin, eta zan gauza bat, intxaur baten tamainoa zeukana, baina gero berez ematen zizula energia, izango zan, zer. Eta 2 gramo pisatzen zituen, ezan ezer. Eta mendian hor, interesgarria da, pisu gehiegi ez eramatea, gorantza zoazenean, 8.000 metrotan, pausu bat ematea kostatzen da, pisuarekin askoz gehiago. Honendako miselioa ona da, ez? Esaten dago, azkenean Martera doia zen esploratzaien dako, miselioa hartzen badago, badauka euneko beratzixan da euneko berrogeita bost artean proteinako purua, eta gainera hori azileike presio haundixakin eta altuera haundixan. Beraz, hori. Erronka bat, hori polita izin beda hori, ez? Bale, gure oinarriko patata, eta kakao krema esango, kakao zaila badauka, hori gaientzen da gehien bat. Hau ingo duguna, justo bustiko dugu, estali arte. Apurtxo bat. Bai, estali arte, pak. Eta utziko dugu egosten, hone behar ditu hori, ordu erditxo bat irakiten. Eta bestaldetik, gure sopa, hau ere, saldarekin, gutxola, litro batekin ero bustiko dugu. Eta hau ere, beste ordu erdi irakiten utziko dugu. Gero, etorriko gara, esne gaina gehituko diegu biei, birrindituko ditugu, eta hemendik krema loditxo bat izango dugu, oinarrian jungo dela, gero, arrautza hauek ere egin da izango ditugu, eta gero, sopa birrinduko dugu, eta iragazi ingo dugu. Eta, bueno, gero jungo zaite ikusten nola bukatuko duen. Eta hau ez dut aipatu, nen? Oliba olioketua? Bai. Hemen diku zaitzen da. Horregatxik asmatu dut. Oliba olioketua. Gero, beste ikutu berezi bat emateko. Zelako konpota geratu da hemen. Bueno, gure krema birrintzeko prest. Sopa ere birrintzeko prest. Aurrena egingo duna da, eta ez ikintzeko bi, sopa birrinduko dut, sopa ondo birrindu, iragazi, eta berdinarekin, onjo zapore pixka emateko, gure patata eta batata, krema hau... Una berzigor, gero sabelian, danana hasiko da orduan, ontxe, zapore apurtxo bat emoten batzazu be. Ez da, berdin da. Lasai. Bueno, eta bixar, gabon gaua ospatuko, politika eztabaidak, zure bizitzai buruzko komentaritxuak, zeniden artien eztabaidak, eta, bueno, horako pasaten dira, ez da. Nire txian ez, nahiko familiarra naz da, nire gabon gaua asko gustatzen jat, baina badauz heiterrak, gabon gauakin, da ez jakena gustatzen. Bueno, eta hori, jende pila bat, eta ez direla gutxi, Jende asko dago, esan da, berei gabonak, zaiela bateria gustatzen, ez da izer, bueno, errespetagarria era bat, nik beti esan dut, niri gustatzen zaizkedala, gehien bat,
etxekoak batzen garelako. Aitzakia daukaguna, etxekoak batzeko, eta elkarrekin jateko, egin aldogula beste urteko edozein sasoitan, egia da. Baina, bueno, gu lehen, nik hori nire... Momentu berezisa da. Ba, nik nire diskoko buru gogorrean eror dago, etxekoa hortanak batzea lehen guztiekin eta hori, nintzako da zoragarria, eta gaina, maian, zeren inguruan da janarian inguruan. Nik uste oso euskalduna dara, ez? Bazkaltzen egon da, afarixai buruz berbaitzen egon, edo, afaltzen zozenien, ze gozalduko bixar, ez hori beti itxen da. Beti, edo ze prestatu, eta gure txema hori etortzen dira lehen guzuak eta ez da izan, da ikusi ze prestatu zuen, da pixkat itzegin, kontua ze moduz gaude, eta famili berri izan. Ni gustatzen zen. Gure gidoilari Juleni, osako SB gustatzen, eta hemen eman dozku gomendio batzuk, koinatuari oiasko izterra ez botatzeko. Hola, ez eta berak, izterra ez botatzeko, aurmi, holan, ez da bai da baten, ez botatzeko. Lehen gomendixua, izango zen, erostia, jostailu bat antiestresa dana. Ez dakitzu holan goma batzuk eta egoten die pelotatxo batzuk gomaskuak, eta holan oso urduri zauzenian edo eztabaidaren bat dauenian da zu ez igertzen zarela, berotzen hasten zarala, hori pelotiakin, pelotia apur bat honan apreta. Osa, gainean eukin behar duzu eta sakatu. Bai, da, ze posik nauen, ez dakize. Nik holakotan bai, gabonetan, politika eztabaidak eta, egoten die. Hemen berak esan dago, pertsonak da komendatzen dutzu, kotillak eta egoten die da. Da zemouz mutiekin, da zemouz neskiekin, da baukotzun nobixua, da baukotzun neskia, da noizko umia, da noizko ez dakiz zer da. Holan izaten die izebak eta osaba, baina niri hori pentsatzen jat, ez dakiz neskenean, normala zer, berrixak partekatzea, ez? Baina badauz, badauz jendia, ez da dela nahi hori elkarrenatzea. Ez da gustatzen. Paiulen, bizitza asko simpliagoa da, irriparre, esmail, eta eta ez bazaizu, zerbait gustatzen da, haizu, diskutitzea sanua da. Nik zema pikota ikusten txuzu, ze jatorrak eta beti alai eta beti ez da izan, eta gaizki bukatzen dute. Noizien ameina zarratzia, neurrian noski, ona da. Eta holako, eta gauzak, kontra izatea eta ez, dena polizia ez da izan, perfektoa. Ez, baina gauzak ondo ez da badolaik ez, azkenean, bakitzu ez da baidatzen da, politikan inguruan, futbolan inguruan, erlijioan inguruan, feminismoan inguruan, ez da, gabonetako trending topikak izaten di, ez? Horrek, azkenean, ez da baidatzen dozunean, azkenean, zure ditzixa bota, bestiona errespetu zentzun, eta, ez da baidauzeike, modu lasai baten. Eta azkenean kontuan auki bai, edo, hau da nire gomendioa zen nik gaztetan igual, asarretzen nintzen ez, nire aititekin edo nire osaba joantxokin ez, nausisa diela, baina, gaur egun ja, 32 urtekin, jakituria horrekin, ez, galderia esan, baina igual, hori politika iburuz eta feminismoa iburuz da, olako galderetan, eta azkenean, kontuan izan biozu, beste garai bateko jendia dela. Azkenean, nire aititza hil zanean, oindala bi negu hil zan da, 82 urte zauzkan. Gaur egun, 84 budiko zauen. Orduan, nire aititzako lan pentsatzia, bere garaiko da, igual normala da. Igual nire lehenguzu batek, holan pentsatzen badau, 30 urtekin edo 25 urtekin, hori bai izango ez da larrixa, ez? Baina azkenean, hori. Osaba nausixak eta. Pure, hemen kriston zarata atara duzi horrek, hemen gaixua nik patri estioti dutzi egiten. Purea dagoeneko, gure krema, azpian jungoan patada, birrinduta. Esne gain pixka bat botako iotolan krematxu usteko. Eta hemen dago onjo sopa. Onjo sopari ere... Ze ona. Txop. Horrei apurtxo bat gehiago, botatzen zu, bai. Hau ez du nahi oso fin. Ez du nahi pixkat gorputza izatea nahi dut. Sopa berdin zait pixka likido, baina ikusten duzu, Patri, lehen esaten zuen, ez da sopa harin bat. Da sopa krematxu bat. Bai, krema bat da gehiago. Ikusten duzu? Oso fina. Bai, gaina, onjo sapore potentea dauka. Oin, bota behar diguna da, biei, hiperbeltz pixkat. Bai. Arrautzak, listo, badauzkagu. Eta oin izango da, nik katiluetan jarriko dut. Baina nahi duzen moduan, plater sakon batean, ero bestela, bitu hor bauka plater sakona undi bat, Bai, bauko gulan txurixak dienak eta daukala... Hori, undi dana, bai, hori. Hori, hori. Hori. Hone bixak.
Bai, venga, ondo. Horre balio digute. Bai, ezta? Venga, orduan, hau alde batetik, beste batetik gure sopa, eta noski, beti esaten duguna, zerbait, lehen pixka probatu ditut, baina zerbitzatu baino lehen, ea gatz puntuan da zen moduz dauden. Ba, bueno, beste gomendio bat, ematen dozkunak gure lagunak. Bai? Izango zen, bai, bota. Neri, bueno, beste gomendio bat emango zen, ze, esaten dau, ba, maian aurkitzen bozue zehose, ez jatzula gustaten, ba, esan bizula, daukatzula olako intolerantziaren bat, edo ez tozula nahi probatzia, ero danadalakoa. Nik uste dut, hortarako, ba, naturalki jolastia, da, esatia, jo, ba, hau ez dut jango, da, ez gustatzen, da zujan, gurosuna. Gaur egun bai, eskaintza haundixe izaten da gabonetakoa, gure etxian behintzat maixa egoten da beteta, beraz, ez bozu nahi, ba, bakai eusko kroketak, gaukiko zu ordoi espikokoa, edo gaukiko zu barrain sopia, da gaukiko zu, ba, espizuna, gurosuna. Aukeran, Patrinik uste dut, normalian, janari gehiegi goten dala etxe guztietan. Bai, asko sobratzen da, gero polboroi jaten isa, martxora arte. Bueno, ba, listo. Eta esan dizu dana, hemen azpian nahi badiozue jarri patata frijitu batzuk. Patata pure normal bat. Onjo batzuk salteatuta bakarrik. Berdin da, arrautza hauekin dena ondo geratzen da. Orduan, hau garbituko diogu, jak? Orain. Arrautza bat. Kraskatuko du, eta gogoratu hau dabala, temperatura basuan egin da. Jak? Ze ondo. Horrek euk dugu gorringua, bere puntuan, Gatz puntu bat. Eta inguruan, dagoeneko bero daukagun, gure sopa hau. Eta falta zeu, badakin, nik esaten nunik. Urdai azpikoa eta bain dikenen gauza. Petuzela nori gainetik barako zinula. Nahi diot gainetik pixkatau bota, urdai azpikoa azpiti gainetik bota pixkatolan xerra batzuk, eta onjuak azpian jutea. Orduan, ahora sartzen dugunean, izango ditu zapore ezberdinak, testura ezberdinak. Ardan, hau. Bueno, konta iguzue, zuek txorienetarrek, ia zuen afaixetan, familixak gatazkak edo eztabaidatan ibiltzen dien, edo aurkitzen duzuen bakia eta soriontasuna, idatzi zuen esperientziak txoriene abildua eitb.eusera, eta irakurriko dugu. Gauretako bueltan, astelenian irakurriko zuegu. 4, 7, Zer? Bederatzi ume kontrolatzen neiko gatazka eta neiko feria izaten dugu guk etxean. Zuek ze jartzen duzu, umiek zuen maixen edo kitzen dago? Dano batera. Gure etxean dano batera. Etxe batzutan egoten die umientzako, umiek aparte. Guk umiak, guk etxeko danok batera jaten dugu. Eta mailan denentzako berdina. Umiak, da, hain umiak estienak, bueno, maitako gaztienak, hau zeta belaunaldikuak, diela... Zintzu diezenta, zer adinetik, zer... Usto, da, 96-tik, 2005 edo 2000 eta... Eta zeta zer, dragoi bolagatik? Ez dakiz egati deitzen dutzien zeta belaunaldia, baina esaten daue, gure belaunaldiak, baino askoz be alkohol gutxi hau eraten da bela. Oso ondo. Ze oso kontzientzatu dauz, osasunakin, eta ez dakit, oitxuriagatik eta, ez daue hainbeste eraten. Eta orduan, gabonetan, freskagarriak, edo ura, edo... Gero beste pertxiko mota horiek, badaude pertxiko ben artean, batzu daudenak, dienak, holan, irriparre atatzen dizutena. Hori buruz ja, ez da bingo berba. Galdetzen du. Oliba olioketua, ez dakit, holan, ez jakintasunetik. Ez dut pentsaten. Oso ondo. Gaztiak zei horrela. Bueno, hemen daukazue, nik uste dut, hau txiki hauan jarri alduzue, baina hemen daukazue gure onjo sopa, batata eta arrautza temperatura basuan. Joe. Eta moldatu alduzuela nahi bezala, Merci. Pako txandako bat, igual korringua putukot, hori zuri usten dizut. A ber, hemen ikusten dan kamariain. Hau, ez dakit, daukagun ordutegi infantila, baina hau... Oso lizuna da, bai, baina, bueno, lizun ona. Bai, lizuna polita. Bueno, eskerrik asko, zigor. Zatik, beti bezala, placer bat, gure lana. Hori da, jentea zoriontzu egitea. Badauka kakau gurinan ikutua, Igertzen da, bai.
Egia zapore gehiena, onjoana daukana. Bai. Gero arrautzak egiten diona, puntu krematxu ematen dio. Arrautzan, zapore. Arrautza bat hemen. Eta gero urdai azpikuan holan gazixat dau. Super gozua. Eta oliba baita. Eketu puntua dara. Egia da, zapore pila eta hoan bapatean, baina... Eta gero, gabonetarako prestatzen bozue, hau prestauki zeike, arrautzak bebai ina, gero berotu bat eman, eta potegu, gaur atzaldean. Sardinak kontu egin jungo bilatean. Sardinak errea dira. Sardinak, ez gaztaina dira erreak. Bueno, baina berdina. Sardinak errea dira. Txiple, txapla, pum! Bueno, bagabiz bueltan, eta ontxe bixerko bi ideia pintxo morun jarteko, azkenian bakitzu maixa janariz betezka, da batzu ideia faltan dabiz azkenengo momenturako, eta nik proposatzen dut zuet hemen, bi pintxo itxia, da gauza geixenak potokuak die, edo, azken momentuan erosizeikin gauzekin, edo etxien daukotzun gauzekin. Orduan, engo pintxo bat sardinakin, eta beste bat piper herriekin, eta bakalau ketuakin. Kontako zut prozeduria? Bota. Lehengo pintxorako sardinia, egaluzia, antxoak, gazta krematxua, surimia eta jerez ardua birrinduko, gero bol txiki baten zerbitzatuko, ogi txigortuakin. Eta gero bigarren pintxorako, piper gorri herriak tirakdan moztuko ditugu, berakatz txikituakin, tomatiakin nahastuko, eta gero ogi tostada bakoitzan gainean tapenadia igurtzeko, piper gorriek gainetik bota, bakalau zatitxo bat, eta idiazabal gazta. Ze kombinazioa, hori... Gaztaia, antxo... Bakitzu, holan etxetik daukotzuna da, azten zara jolazte, eta bolga segitzen da, hau onatara da. Holako asmakizun bat izan da, onatarako. Lehena da, sardina patea. Bakitzu, inflazioakin eta, igual, etxe batzuk, ez da usain aberatxo lan itxaski pila bat jateko, eta berez, pate bat egin leikela oso merki dela, eta oso ondo taraten dela. Orduan, sardinak jarriko itxugu, eta sardina honak igo indira prezioan. Gu etxean oso sardina zalea dira, gara, gure etxean sekule ezin dira olako sardina latak falta. Nei pastakin gustatzen gat. Guriak utzi jaten dira, baina hartu eta osori golan gaina. Oita golan da. Osori, bai. Eta gero honek... Azurra eta dana. Antxoak bai, honak izaten badi ez, azkenian ze bestela, egoten diolan merkiak eta dina, baina oso gazixek izaten die. Bai. Niri gustatzen jat, honek kalitate honak dira, kantabrikokuak. Eta gero, honek makiltsuak, nienaz oso salia, honek makiltsuenek. Honek lapurtu dutzat Denis eriz, nire mutiak beti jate ditxu honek makiltsuak. Eta entzaladita botatzen jako, baina gu bi entzalada banatu itxe ditxu. Niri ez jat, ez hartua, ez honek makiltsuak gustatzen da. Berak beti botatzen da makiltsuak danai. Osa, entzalada guztixei da, niri. Gure etxean hartua gustatzen da. Gure etxean hartua entzaladai eta gustatzen zaie. Eta umei pila bat, eta koiarakadaka jaten dute. Eta egiten oso goxua geratzen da, pikillo piperrak, baratxuri pixka batekin, eta gero harto pixka bat, eta kombinazioan aguan sartzeko da goxua geratzen da. Koloreak ez diain politiak, baina egia esan entsalada goxua da. Koloria gero politxa baizeteko, asmatuko useoze. Eta gero honei, amutuko azkenean testura apurtxo bat gehiago, gero gehitxuko geixau, bihar izaten badugu, gehitxuko apurtxo bat. Ardo pixka bat, ez? Ardo pixka bat, hau da mantzanilla ardua. Mantzanilla ez infusioa, bai, jerezekoa. Gero gatza. Eta berrindu eta listo. Bai, eta berrindu eta listo. Ogia hemen esan duzu, bai, juen... Espada txigortuta, txigortzean eguzu. Ez, lasai. Estela txigortuko dute, labia jarri, eta ondentako bakarrik labia ez du piztuko, ez. Ez, lasai. Osa, txigortuen bazu etxian, ointxe saltzen daue dendetan eta arategixetan eta lehenko gunean ikusi nagoen. Bai, foagrasen onduan, holan ogi txigortuak eta etorten dienak. Bai. Holako gauzaren bat erosi, eta... Ero bestela, gaur ezin dugu bukatu itzein gabe, olentzero, das? Lehen egon gara itzeiten esaten... Olentzero joan zaigu... Mendira lanera... Zuluena bestu dezutan. Baina asko aldatu da, olentzero gaur egun ja... Sofistikatua da. Mari Domingik nartzen da beti, oso bikaina dela, baina ja, balen beti ardo satuarekin ero agertzen zan, pipa erretzen, gaur olentzero gaur egun be, lehen esaten duzuna, honek Z generaziokoa da, olentzero? Olentzero, ke ba? Ez du erretzen, ez du eraten, orduan pixkat,
Z generaziokoa, belaunaldikoa bada. Ez da berretzen, pipi arretzen dau. Pipi arretzen dau. Ez da berretzen, ja, olentzero. Olentzero pipa gabe hartzen da. Bai. Bai. Ordan ja, bueno, espera, zaindu egiten da baina olentzero, eta... Eta besteko ja bat, nik honekin dazatu dut. Bai. Bitu gorozu, puntiekin hartzia. Goz, ataratzen da, ez da? Guk etxean, askotan egiten dugu pate hau, sardinak da bakarrik, Gu sardinak egiten dugu. Sardinak, gero, ni gustatzen zaitu olako limoi tantatxo bat, eta olako gazta krematxo bat, oliba olio txorrota bat, eta hori ogitartekoan, gure etxekiei, pila gustatzen zaitu. Eta orokorrean, ume guztiei, Egin izan ditu Nikolan umentzako ikastaroak eta olako gauzekin, eta pate hau beti gustatzen zaie. Bitu, hau da, ikusi duzue zelako askarein jogun, da gozat oso askar itxen duzuna, holan, apurtxo bat politxaua geratzeko, zigorrek badakitzue beti erabiltzen ditxula olako ustaiak eta nik beti hau tipulina pila bat. Orduan, tipulina eta oliba olioa gordina, pila bat gustatzen gat, platera kapaintzeko eta gero fresko puntua emateko eta beraz hau jarriko golan apurtxo bat gainetik eta joango gara, bigarren pintxua itxera. Ezkau ikusi oso. Sardina patea, sardina egaluzia pila gauza dauka. Hau, hemendik. Eta ontsa ingo beste pintxua da. Beste pintxua itxeko zera bilibiot? Ogisa. Beraz, etxeko lanakin jarraitxu bikozu. Enekin zema berzenuen. Eta honekin ikusten duzuen, nik tapenadia einjakua erosiot, baina einzeike. Hemen tapenadia bi aldi zein dugu, bat berdia da bestia beltza, beraz, ete naieran aldozue ikusi, zezigorrek egin zauen behin antxoakin, eta nik sardinakin. Esan zer dan patei, ze jende igual tapenadia ez daki. Tapenadia da, oliba zein dako pate bat. Beraz, izaten da, oliba, izaten da, berakatza, oliba olioa, gatza, eta antxoak izaten ditu normalian gatz puntua emateko, eta oso gozua da, oso zapore potentia. Beraz, hartuko ditut potoko lodosako pikillo piper batzuk, eta honek moztuko ditut tiratan. Hemen orduan, berrinduta ez da junga, hau junga dana holan txikituta, eta hor daukazu ketu, bakaiau barekin. Bakaiau ketua. Bakaiau ketua edo sardina ketua aurkitzen dituzue, niko inguan ez ditut aurkitzu, eta horrekin oso politxak eratzen dira oso. Sardina zarrak, gaur egun sardina zarrak ez dira. Indu berba horrei buruz, nik ez ditut ikusi inoiz. Ez ditut ezautu. Nik durangoan ezautzen da saltzen da biena, eta hori da, sardina zarrak ezautzen ez dituzuen entzako izaten dalako kupelantzeko eta lan borobilean juten direnan jarrita, eta horre normalen lehen egunkaritan lan bilduta ematen ziren, golpe batzuk, eta bere hor da jatezan bixia, gaz puntuarekin, nik gustatzen zitzaizkian pila bat. Olentzero bihar aterako dira, jentea kantuan eta jakin, umeak, gurasoak laguntzen diogula olentzeroi batzutan, lan petuta ibiltzen bada, opari ematekin, eta gu, bakizunak daukagun oitxura joteko, 3 aldiz ero jun gara ja, dagoeneko. Olentzeron baserrira? Ez, olentzeron baserrian egon gara, baina olentzero eta manito mingin, urtero, otxagabian bakizu noiz etortzen diren? Noiz? 27an. Bai? Olentzero irtera berezi bat iken du, otxagabia bada Euskal Herriko herri politxenetako bat, eta bukarerako olentzerok otxagabia usten du. Eta oin, abenduaren 27an, otxagabien oso politxez egiten dute, bere kale iztuetan angoiti menditik geizten da, jendea junten daulako antortza egurrezko batzuekin batera, oso politxa, oso giro politxa goten da, hotza hundia beti hotza hundia, baina, gu 3 urte zegoen garaan, eta aurten seguruenik ere bertara jungo gara, ze aukera baldin badaukazu, merezi duen egun bada, eta han, pixkat luzatuko du gure gabonetako espiritu hau, eta gertu datuan aurrak dauzkazuenok, ze benetan politia da egiten duten otxagabin. Baitu, hemen jarriot piper gorri erreak, gero jarriot berakatza txiki eina, eta hemen gehitxuko tointxe. Tomatea pixat, ez? Tomate, hau da, tomatia saltzen dagoena konzentratua. Ez da, holan, arreta ondixa daukana, tomate bikoitza, baitu, Aitor Barrez Jadabil, txiste hona. Olentzero hori deitzen diote baita, orentzaro. Tomatia, da daukana, tomatia azkenian, denbora asko zerregositxa ez, orduan aukitzen dago zaporia oso potentia. Esan nolako tomate kompota bat. Tomate kompota edo tomate marmelada bat, baina azukre barik. Orduan, hau gehitzen dugu piper herrietara eta berakatzara,
olixo gabe bai apurtxo bat bota bitzat. Bai. Oliba olio virgina. Nik hau gustatzen zait ideia, holan gainera, holan, etxe askotan esan duguna, pikoteoa, beitu, bi holako 3-4 gauza, pikoteorako, gero sarrera potentea moduan arrautza lehen induguna, eta beste bigarren bat, eta sobra, konpotara dano. Bai, hau, ointxe jarriko zazuelako laban bat igurtzeko ogisa, eta pena diakin. Bale. Horretako borobilduetako bat onak dira hauek. Holaxe, hau ia dugu. Orduan, ingo itxugu pare bat. Orduan, oinarrian tapenadea. Oinarrian tapenadea, ber, hemen jarriko nazlanian. Hau eragiliko. A ber, proba iso. Jak? Ona dagoen edo ez. Ona ez, gero, nik osori, nik osorik. Kompleto, esaten dana, zer eso, nik danakin. Bueno, hau. Gero gainetik jarriko zau, piper apurtxo bat. Nik gaztaia nahi do jakin hemen nola geratzen den, kombinatu gauza honetan, errezeta honetan. Gaztaia beti ondo. Bai, baina, bueno, makaia hau eta tartean dagoela eta gogoratu behar gara. Apurtxo bat bota bitza baina, Vale. Eto, hemen jarriko itxugu. Bixak. Ogia, tapenadea eta piperrak. Gero gaztia, apurtxo bat olan gainetik. Hau izan dareke parmesanua edo Idiazabal gazta birrindua fina, holan gazta potente bat bebai. Eta gero, gainetik jarriko, xafla bat, bakaiau ketuana. Hau hemen gainetik. Eta norbaite bakaiau izokina ketua ere baldin badauka ere, nik uste dut honekin ere. Nahi dozun ketua. Eta txak, ikusten duzu zelako askar, egin ditugun gure bi pintxuak hau hemen dikutzikot, eta kontakot zuet. Batek lan pixka bat zeukan egin dudana, eta beste bi hauek errezak Patrikin dituenak, edonok etxean iteko modukoak. Bai, hemendik alde batetik gure sardina patea, eta bestetik gure piper erre eta bakai auketu pintxuak. Nik hor Patri badauka liburu bat umentzat errezetana, eta hor zailtasunan arabera da txapel bat, sukaldari txapel bat, 2 edo 3. 3 da zailena eta bat da errezena. Honek 0 bebai aukideike. 0, beste txapel altu horietako bat beharrean horrek erdi da horietako. Nik lehenko probauko eta hau. Tempradu du, baina holan ogi apurtxo batekin. Nik ingo dana, behitu, zure baimenarekin. Mostu. Bita mostuko du. Hau, probai bizura, zuk hori lehenkoa. Eta agian, hori probatu bestu tingo. Probatu duru denen. Baina, hau benetan, gozoa dago da. Egunok, txintxuak izan, bihar olentzero dator da, eta astelenean gu etorriko gara. Beraz, Gabon soriontsuak, eta astelenean gauz.